Agian zuere, autobidea hartu ezinik gertatu zira abenduan, laborariek bideak blokeatzen zituztelako. Ba imaginatu laborarien egoera, haien behietarik bat eri delako saldo osoa hilbeak izatea. Agian zuere kajikara aterako zinen kesatzera. Hori bera agindu baitzuen Frantziako Laborantza Ministerioak abenduan, dermatosi nodulak kutsako jaren kontrako protokoloaren bidez. Ipar Euskal Herrian bideak libratu dira, baina zertan da afera orain. Abenduko bigarren astean abiatu ziren gatazkak Frantzian. Dermatosinodulak kutsakoja deitutako behi eritasuna zabaltzen hasia zen, eta orduan Frantziako Laborantza Ministerioak protokolo bat ezagri zuen eritasunari auge egiteko. Baina ara, protokoloak agintzen duena da, etxalde batean kasu bat agertuz gero, behi tropa osoa hilbeak dela. Eta teoria praktikara eraman zuten lehen aldiz Frantziako Ariège departamentuko etxalde batean. 208 behiko tropa bat osorik hiltzuten osasun zerbitzuek. Hilketaren agindua emana izan zelarik, mobilizazio azkar bat antolatu zuten sindikatu guztiak bateraturik, eta hainbat herrialdetako laborariek bidea egin zuten etxalderaino. Gizarte zibilaren sostengua ere bildu zuten. Baina Frantziako poliziak biziki bortitz erantzun zien protestatzera jintzirenei. Ipar Euskal Herriko ELB sindikatuaren ejanetan, behi troparen jabeak mobilizazioa bertan behera ustea galdegin zuten, 2 eguneko borroka luzearen ondotik, administrazioaren presiopean eta akiturik, eta handik gutxira hiltzituzten behiak. Egun batzuk geroago, gisa bereko gertakariak izan ziren Pirinio garaietan. 2 hilketa kasu horiengatik ELB sindikatua abendu hasieran mobilizatzen hasia zen. Donapaleuko jendarmeriaren aintzinean bildu ziren, adibidez, 200 bat laborari eta egitar, masakreari stop lelopean. Sua piztu zuten eta tindu gojia isuri, politika eta errepresio horiek laborari ofizioa sutan eta odoletan ezartzen dutela simbolizatzeko. Politika lajderiatsu bidegabe eta ez eraginkoja salatzen dute, hots hilketa masiborik gabeko politika sanitarioa eskatzen. Aste osoan mobilizatu ondotik, Ipar Euskal Herrian laborariek A64 autobidea blokeatzea erabaki zuten beskoitze eta aurti artean. ELB-rekin batera, Koordinazion Rural sindikatuak ere deitu zuen blokeora. Abenduaren 12tik 26 arte irauntzuen. Hasieran ejan zuten, behar bezain beste egonen gara. Eta hala egon dira, egu behi arte, baina blokeoa altxatu zutenerako, ez zuten lortu eritasunaren kontrako protokolotik saldo osoen hilketa neugia kentzen. Dermatosin odulak kutsakoja, hori da eritasunaren izena. Uli baten txistak ekarlezake bakterioa eta bakterio horrek infekzio bat eragiten die behiei laju azalean. Gojidurak, hanpatzeak eta minak ikar diezazkioke kabalari. ELB sindikatuko Julen Perez laboraria mintzatu zaigularik, kontsideratu du zentzuz jokatuz gero, eritasuna hobeki ezagutzeko ikertuko luketela eta erabakiak ondotik hartu. ELB-ren urteetako esperientzia azpimajatu du, oroitarazteko dermatosinodula jarena ez dela mota horretako lehen afera, ahate gripearen edo behien tuberkulosiaren aferetan ere, antzera jokatu izan baitu Frantziako estatuak. Bestela ejanik, iruditzen zaio ezin dela hartu alako hilketa masiboak egiteko neugirik, zinez argi espaldin bada, zerreineko lanjeja dakarren eritasunak. Gogorarazi du behien tuberkulosiaren kasuan bermanuak jaso zituzela joan den urtean, kasu bat agertu eta tropa osoa hiltzeko. Gero, ahatik jakinarazi zitzaien protokoloaren aldaketa, hilketa preventiboak eta partzialak baizik ez dituzte eginen. Pirinio Atlantikoetako prefetarekin hitzorduak egin dituzte behin eta behin, baina behin ere, ez zaia aurkeztu hilketak eragozteko neugi zehatzik. Eta, azkenean, eritasunaren kontrako txertaketaren hedapena abiatu zuten Frantzian, eta baita Pirinio Atlantikoetako departamentuan ere. Baina neugi horrek ez zuen hilketen neugiaren kentzea ondorioztatu, eta ulertezina zaie laborariei.
Ejaterako, joan den astean, duela egun batzuk osorik txertatu zuten behi saldo bat, hil zuten Frantzian. 2024an laborariak masiboki atera ziren bideak blokeatzera, beren bizi baldintzak salatzeko. 2025an osasun protokoloak izan dira kexena jazoi nagusia, izan behien tuberkulosiagatik, dermatosinodular kutsako jagatik, edo duplon legeagatik, zeinak ingurumen neugiei eragiten zien. Eta orain, 2026a hasi behitan, EB Mercosur akordioaren eztabaidak jarraituko du agintarien artean ez ezik, laborarien artean ere. Merkataritza libreko ituna da Mercosur, Europako Batasunaren eta Brasil, Argentina, Uruguay eta Paraguayren arteko merkataritza ejaztea, ekarriko lukeena, eta ondorioz, mugazergak mugiztea eta osasun, gizarte eta ingurumen arauei dagozkien neugiak ezartzea. Afera da, arau harinagoen arabera ekoitzitako produktu merkeagoen leia ekarriko lukeela planteamendu horrek. Hala, laborariak kezkaturik dira presioen jaitsieraz, diru sajeren mugizketaz eta tokiko laborarien babes eskasaz. Abenduan, ELBek delako akordioen kontrako ekintza egin zuen. Ipar Euskal Herriko 38 egik, ELBren manifestua izenpetu eta Mercosuretik kanpoko egia mezua dakarren panela jarri zuten egiko sajerako panel nagusiaren azpian. Abenduaren 18an bozkatzekoa zuten ituna, baina hilabete batez gibelatu zuten azkenean. Dudarik gabe, beste protestarik izanen daurten ere segitzeko. Bukatu zaigu atala, segur izan egoeraren behi emanen dizuegula ondoko egunetan, orduan ez dudatu behiaren webgunera sartzen. Gaurkoz, mil esker gure entzun edo begiratu izanagatik. Otsailean behiz ikusiko dugu elkar, orduan anartean, gozatu urteko lehen hilabeteaz. Fite arte!